Kantzetari gine. Kantzetan! Tomikoarekin jolastu nahi izan dugu, batak izue euskaldunak borroka zaleak gara, bizkar zaleak, eta bar, eta bar, eta bar. Topikoak, topikoak, eta topikoak. Eta guk topiko horiek apurtu nahi ditugu, ikuskizun honetan. Zebai, hemen beti gerrak eta konfliktuak egon dira, eta non ez... Ikuskizunean zehar erakutsiko dizuegu nola konfliktu horiei esker sortu eta garatu den gure hizkuntza heldutasunera helduarte. Ba, bai, bai, eta hurrengoan, dantzat egiten dugunean kontu zibili piston ostia mandidazurako! Benetan? Ba, bai! Gaur ere, berriro! Ostia hitzetik datoz euskarazko hitz mordoa, esate baterako ostiak emateko erakundea ejertzitoa. Gudan, ostia! Ostiak konpontzeko erakundea. Ostiak idetza. Azkerren erdiko eguna, ostiak emateko eguna. Ostieguna. Eta ostiegunean nahikoa jaso ez paruzu, bada. Ostiala! Idean, estrapozu egin eta ostia bat hartzea. Ostio patu! Izotzean laban egin eta ostia bat hartzea. Izotzea! Ostiak argi eta garbi ematea. Ostien ziblea. Ostiak emateko bizio daukan. Ostio pata. Eta bukatzeko, ostiak jasotzeko beldur. Angustia. Mi esker, epa, bukatu dugu zurekin emakume bikaina zara. La ostia zarela. Ah. Euskaldunok biziki maite dugu hitz hori eta gure kulturaren goi mailaraino eramaten du.